Egun handia dugu gaurkoa. Ospakizun handia da niretzat, eta baita zutzat ere. Baitatik estimu handia didazuela Urola erdialdean. Ni euskara ez naizela hizkuntza soil bat zuen ahoetan eta leku berezia dudala zuen bihotzetan ere. Eta abenduak 3an bakarrik ez zuek egunero ospatzen nauzuela. Niretzako ospakizunik arrakastatsuena baita egunerokoan Zuen mingain puntutan dantzan ibiltzea. Eta zuen kuadernoetako horrietan, naiz ordenagailuetako tekletan, letras letra euskarazko doinuak osatzea. Gaur, egun alaia da. Ospakizun eguna euskaraldi batean. Badakizuentzako ez dela erronka berezia izan euskaraldian parte hartzea. Egunero saretera aho bizi eta belarri prest. Horretarako paparean txaparik eraman beharrik gabe. Eta horregatik eskerrak eman nahi dizkizuet. Baina beharrezkoak dira, gaurkoa bezalako egunak nire garrantziaz jabetzeko. Mundura harrotasunez azaltzeko nor naizen. Nortzuk zareten. Baina baita ingurura begiratzeko ere. eta zuenean segurutzat jotzen nauzen arren, Kilometro gutxira zein auskor eta ahul bihurtzen naizen ohartzeko. norbanako gisa, zuotako bakoitzak nire alde egin dezakezuenaz hausnartzeko. Gure ondarea aldarrikatzeko. Hain desberdina izanik, Guztiok batzen zaituztena, Euskara dela ohartzeko. Badakit tartekan irekin azerretzen zaretela ere. Zatzaizkidakete, Edo da ziezazkigukete. ez zaizkizuelako nire alderdirik atxiginenak iruditzen. Baina olakoak dira harremanik politenak, gazio osoz beteak. badakit batzuetan nitaz lotsatzen zaretela ere. Eta zuen herritik beste norabe joaten zaretenean, Honek ez ditu ulertuko, edo hau ez da euskalduna izango bezalako mozorren atzean, beste hizkuntza batzuk hautatzen dituzuela. Sare sozialetan ere ederki moldatzen naizela jakin ezazue. Beraz, arren, ez lotzatu nitaz. Atera nazazue mundura. Hemen zein kanpoan euskarak edertu baino ez baitzaituzte egiten. Jarraitu beraz euskaraz abesten. Maitatzen, haserretzen, zein amesten. Hala egiten duzuen bakoitzen, Bizi ematen didazu eta. Orain, ospatu ezagun euskararen eguna. egun hau nirea ez ezik euskaldun guztiona da eta. Zuek gabe, hiztunik gabe, ez nintzateke ezer. Hizkuntza hil bat baino ez. Ospa dezagun beraz, garena. Arro sentitzen diren hiztunek Osaturiko hizkuntza bizia. Gora euskara eta euskaldun guztiok!